Nire txintxon ere zai, Hementxe. Laida, oporrak bakean egitasmo honen barruan, familiak zaudete, baina suposatzen dute ere, hangoekin harremanetan dagoen jendea, hango familiak, pixka bat denek osatzen duzuela. Bai, azkenian elkarlan hori danok osatuta dau. Oporrak bakeanen barruan gero dauz elkarte pila bat baita herri mailaka edo baiaraka edo lan egiten dauena. Eta gero ja hori udako programari begiratuz, bai dauz harrera familiak eta gero dauz aterpetxo edo udaleku mouko beste leku batzuk bai, eta horra be aur batzuk etorten dira eta gazte edo ezain gazte batzuk be bolondrez mouan lanian be ibiltzen dira bai. Eta aurroiek ze baldintza bete behar dituzte edo zein etor daiteke? 8 urtetik 12 bitarterako aurrak etorten dira. Eta ze egoeratan etortzen dira? Ze errefuxiatu kanpamenduetan suposatzen dut baldintza gogorretan egonen direla han? Bai, etorten dira, iritsi izten dira, azkenian bidaia luze baten ostian, han negua pasa ostian, eta normalian jantzitako arropa batzukin eta ezer gutxikin, ez? Lehenengo urtia danean, igual bai iristen dira begirada galdu hauak, urduritasun gehixaukin, beldur gehixaukin, baina adibez gure kasuan iaz bigarren aldiz errepikatu gebela, lehenengo harrera hori izan zen, pospozik, kriston bezarkada, gogoz, eurape gogoz, hemen azkenian disfruteien daue asko. Lehenengo urtean etorri zenean adibidez, hemen txorrota irekitzen dugunean edo beretzat dena izan entzen ulertezina esan dezagun. Bai, eta harrigarria be bai, igerileku bat, ez? Urak eukitia barruan sartuta holan sensazio hutsakin holago. Eta hango familiarekin harremana izaten duzue? Bai, izaten dugu, bai hemen dauzenean, hor gehitxu hau, igual, beak beti be nahi dau, deitu, edo bidali argazki bat, bideo bat, WhatsApp audio bat, eta gero urtean zehar, bai. Kaixo, Laida. Sos ondo. Hola. Vale. Gero egoten dabe bai, ara bidaiatzeko aukera, beti urteten dira hegaldi batzuk eta eurak oso eskuzabalak dira eta egoten dira beti gonbidapena luzatzen. Eta uste dut garrantzitsua dela guretzat bai ikusti euran errealitate hori, Etortzen direnean, egoera batean etortzen dira, baina joan, hobekuntzekin doaz, zan nahi dut osasunean, edo suposatzen dut elikaduran ere orekaren bat, edo... Bai, noski baiet hori da helburua ez, bestela, beste helburu batzuk badauz noski, baina bada helburua hobeto fatia, injarrak hartuta fatia, kiluak hartuta, bai. Namalen kasuan oso argaltsua da, eta kiluak hartuta faten da, bai bi udatan, eta ondo janda, mediku azterketakin ja, bai errebizio normalak eta bai hor ikusialdian gauzak normalian txikitasunak izan arren be, garrantzizkoa diala, bai igual bizta arazo bat, hortzetako arazo bat, edo zerbait detektau, beste erozein gauza eta horreri jarraipen bat emunda, ez? Etxean baduzue beste seme alabarik? Badaku, bai, neria da semia. Bale, anai arrebak orduan. Bai, gu gainera hola esatexago askotan, txikina da eta ulerketako esatexago holan. Eta beak bai oso presente dako, oso presente, eta oso politia da, maite dau. Aurten ere etorriko da, Amal? Etorriko da, orduan ja bazaudete prestatzen, ez? Noiz etortzen dira gutxi gora bera, ekaina, uztaila? Berez, ekaina bukaeran etorriko zian, han temperatura gogorrenak dauzen bilabetiak behintzat, eta bai gu dezieiten, ondioke falta da, baina bea be gogoz dau, eta... Bai, iritsiko da egun hori. Aiauko da, bai. Iritsiko da, bitartean, nik mesedetxo bat eskatuko dizut, Bizipoza elkartearen barruan dago oporrak bakean ere bai. Bai. Bizipoza hitzak, gauza asko esan ditzake zure esperientzia honetan, baina hitz bat eskatuko dizut. Bai. Eskaini ezaiegun gure itxasoa, luzatu dezaten soa.